Madrilean erantzutia ez da inberresa. Nik zain duk aurrena guk bi aberri ditugu. Hizkuntza autuari buruz hitz egiteko ere, aipatuko bi aberri ditugu. Nire kasuan bi aberri horiek dira, Olegarren mendeko azken zatila, esan edo azken zatila, bigarren ardila, esan edo Mihailua 1911 naiz, txertzertenek esango dugu bezala, ala esan ziaten bintzat konfianza handia diedan personak. Orduan, jaio izan, urte hortan beraz, nire bizi handia izan da, bigarren mendeko, eta oso kusatua gertatu ditzan, gainera hori ere, behin hortan idatzi da, antza handia badaukagula gure garaiagin, gure gurasoekin baina, orduan, nik garai hortan kokatzen da nire dugu. Eta hizkuntza autuare, hain zuzene, garai hortan, garai horrekin lotzen dut. Beste aberria noski jaioan zen, herriak kasunetan esan da, jaioan ezen hizkuntza. Euskaraz, jaioan izan, hemen eskasko zera, asko mendetan barren euskara baizik, entzun zuen etxe batian, eta orduan, bi aberri horiek erabakizuten hizkuntza autu. Azkar esateko zer, karrizketan modu egin berdatez izateko. Esango nuke, alde batean joera noski zan etxeko hizkuntzan idaztekoa, baina horrekin bakarrik, etxeko jakin, etxean itzegin, horrekin bakarrik nire nuen euskaraz idazteko, eta baina daukat horren frogarik honena eta da zuzen, enizala nire euskaraz idazten hasi, ni erderaz idazten hasi. Ni lehenengo lana, argitaren dut, saioa diabazi dudako, Norte de Castilla izeneko egunkatu batean. Eta emezaztu urtekin, nire aurretik artikulua, ez badaz, hori gertzen. Zergatik, bigarren aberriak, oandik anetzialako aiarzi euskaraz argitaratu zitekela. Gaurun, ematen du, benetan, zesan nuke, ez sinestetik ere ez, baina orduko euskaldunak ez zauken inolako referentziari, gutxio literaturan, gutxio zesan nik, beste poeta batzuk zirela egun zala euskal literatura bat, eta nik aurreko diznek izan dizaziren poema gindua leguna ikusinean, oso horretuta geratu egun uste, egin zitekenik, ez egin zitekenik, ezan, egin uste, ezan, nire dugan etzegoen hori, inok etzialako, hori aia zi, ez? Beraz, niretzako garrantziko dena izan zen, mila beraziko eta Eurobeita ekonomika zegoen Bilbon gertazia. Hori izan da niretzako, nire hizkuntza autua erabaki duen. Bilbotara jakin duten bezala, orduan euskal mintegi bat, euskal kultur mintegia izeneko. Hartan, batzutan, gaur arestik batzu izadila, bestetan xabelbintanak ematezu, urrena bategi batzulariak, eta ordu, benetan, alako errealitate bat bazuela nire etxeko ordu ikusi. Errealitate bat bazuela eta jauki batzen du. Errealitate bat gara soziala. Hori oso ondo dakigu, ondo entzute gazena, hori baitzen ez dut horra. Nire ikuari galetu nion horba guztiak egin da gero. Ordu berazten pesatu bat dut, horra nahi zela baina izan. Esan zidan, hori zu, etxe horretzea horra, baina kampuan bai, taberna batien eta erazutzeako soziala. Ordu pesatu dut, nire izan, Bilbora iritsi arte, urte horietan aresti batez ere, eta zerkintan ezagutu arte, nire izan, euskalduna baina nire izan euskaldun idazun soziala, baina Bilbora iritsi eta gero ordu, alegia autua, erabakitzen da,